75. Orrialdeko 6. ariketa honetan, agertzen dira ekuazio ekuazio txoioak. Hau da, biderkagai batzuk agertzen dira berdin zero. Bueno, hori gertatzen danean, horien ekuazio honen ebazpena oso erreza da. Azken finean, ekuazio bakar bat eduki beharrean, guk ekuazio biderkagai beste ekuazio, lau biderkagai ditugu, beraz, lau ekuazio sortuko ditugu, danak berdin zero, da egingo dugu. X-a berdin zero, beraz, hau da soluzio bat dia, bera. X gehi bat berdin zero, askatzen dugu X da X berdin minus bat. X ken bi berdin zero, eta askatzen dugu X berdin bi, eta X ken bat biren berdin zero, beraz, X berdin bat biren. Beraz, soluzioa dira 0 minus bat, bi eta bat biren. Ekuazio mota hauetan, honen moduko ekuazio simpleak badira gero sortzen direnak, ez dago arazorik. Bueno, zer gertatzen da, ekuazio komplikatzen bada pizkat. Hemen daukagu, lehenengoa. Agertzen daia, bidertzen errodun ekuazio bat, X-a erro baten barruan dagoelako, erroa egongo bazan iruaz esan errodun ekuazio bat, baina hori zimaz. Eta bigarren mailako ekuazio bat. Bueno, daukagu berriro, biderkaketa bat berdin zero, eta egiten dugu. Biderkage bakoitza berdin zero. X karratuken bederatzi berdin zero, X karratu berdin bederatzi, beraz, X plus minus iru. Vale? Bueno, eta erro X gehi iru berdin zero. Hemen daukagu errodun ekuazio bat. Gogoratu, errodun ekuazioetan egiaztapena egin behar da amaieran. Vale? Honen ekuazioaren egiaztapena. Vale. Orduan, zelan ebazten dira errodun ekuazioak? Erroa bakarrik lagatzen dugu alde batean, eta irua erro X berdin minus iru. Orain, alde biak berbi egiten dugu, erroa desagertarazteko, eta geratzen da X berdin bederatzi. Orduan, bederatzi da urten zaigun honen soluzioa. Bueno, soluzio hori egiaztatu behar dugu, egia dan edo ez. Beraz, ordeztuko dugu, amen. Vale? Zen nahi dugu konprobatu, ea honen ekuazioaren soluzioa dan edo ez. Egiaztatzeko zaitzen dugu, X-aren ordez behatzi pinior, erro bederatzi gehiru, erro behatzi iru benez, iru gehiru ez denez 0, hauze soluzioa ez da baliogarria, ez du balio. Eta orduan, idatziko dugu, soluzioak direla bakarrik plus minus iru.